Balioak sortuz Arratsaldeon! Zer moduz? Ni Simon naiz Euskal Omendiko postaria. Txoriak lumak ditu bere egoetan. Oso aspertutan alopotera aldator benetan. Itxurakeria da hori ezagondo, niri etzai gustatzen. Orduan, zer egiten duzu horrela jantzita? Ipurdia, eskerta ez zubi. Ez ireki atea, ez ezagunei. Ni Imanol naiz, Eusko Jaurlaritzatik nator. Geliraina Arkakusoa edo Beno, badaukat nota. Udimena ainda jostailu. Begira, lotz, mesedezken ator. Ezin duzue paketea zabaldu, Mugi, ta orain zer mugi. A ber, venga! Izazki! A ber, paketoren bilan ator. Aspertuta, aspertu da. Potx ez da botxean. Potx, ez da botxean. da utzean? Lotx hartu 3 voluntario. Berdin du joan eskero, ona edo. Beraz, pentsatu dugu Xabizanta biok, hemen eta orain egitea zuma! Du maestron! Parkean, elkar